Epa lagunak hemen de vueltan Game Dev Tikon jogoarekin, beste joko bat egiteko beste saio batzuk, bale? Gutxi gara bera orain hartu da ritmo nahiko ona, nahi dute pizka bat 3-4 saio ezberdin eramatea eta holan egunean bat igotzea. Ea gutxi gora bera nolabaiteko erritmo egokia eramaten dudan, zuei pizka bat hor eramateko pizkanaka. Eta gaurko honetan Game Dev Tikon hartu nahi dut, lehenengo eta ben izena jarri behar diogu nombre da compañía Euskal Herria Industries eta jokalaria mutila eta labote, noski baietz. Nautatu ditugu pertsonaia ezberdinak, errubia. Y de bote. Así en plan super antiguo. En esta nueva partida, ¿te gustaría importar todas las sugerencias aquellas? Bai, zagatik ez. Eta helburua da gure kriston bideojoko enpresa egitea. A ver, lehenengo gai hautatuko dugu, zer atera segun, gobierno, hacker, novela. Hacker egingo dugu, genero izango da simulazioa eta PC-erako. Eta deituko da Hacker Evolution, joko hori oso ona da baita, asko gomendatzen dizuet. Steamen dago, joko oso egokia. Basado en texto, gráfico 2D, emango diogu. Eta zeko gara investigatzen, desarroatzen gure jokoa, hemen ikusten duzun ez dago alde batetik diseinu eta beste alde batetik teknologia, investigazio puntoak, eta gero bugak, izan aldituen bugak, ikusten dugunez monitor, motor, jolidaz oso garrantzitsuak dira. Oneri ikaina emango diogu, baina historia pizkat jetxiko diogu. Ea zelan ateratzen dan, okei. Kontatuko du denbora jakiteko, bale. Hor gauz hor guk J Fuego diseinatzen. Diálogos, inteligencia, inteligencia, diseño, baina diálogos gutxi, duke justo gutxi esango, baina bueno. Kaso bengo diogu hor. Hor dago gure diseinua eta gure abar. Ondo goaz. Hor dago ateratzen investigazio puntuak, diseinua, teknologia, bale, eta orain sonido bakain emango diogu soinuari. Bestea hor utziko dugu normal, okei. Hor dago kaino emoten hor, kiston musika izan behar duela, eta bar. Ostia, 11 eta 12, 13, 14, 12. Bug bat, konponduta, 13 eta 12 ez dago bat ere txarto, azteko. Ez dago bat ere txarto. Lanzar juego. Toren egingo diogu SBS. Gero aldira zuk egindako jokoen analizak eta bar, kritika del juego. A ver, zer nota ematen diguten, ez dago txarto, 6, ez dago txarto. Zazpi, ondo. Zazpi ez dago txarto. Eta 6, bueno, ez dago txarto, 6,2 medias. Ingo diogu generar reporte del juego. Seleccionar. Venga. Eta ya zer ematen digun hemen. Hostia, 1000, 2000. Ez dago txarto ventas. 3000, ya lehenengo astean, Hostia. Eta sortzi fan eta guzti lortu ditugu. Ez dago batere txarto. Esto es muy bueno, sonidos parece ser muy importante de este juego. Bai, ulertzen dute garrantzitsu izatea. Eta investigatuko dugu motor de juego ez ditu, vale. Nuevo tema. Ciencia ficción. Eta gero ere investigatuko dugu alienígenas. Ez dago txarto, berrogota lauean, 1000 kopia salduta, ez dago batere txarto. Lehenengo joko eta 1000 kopia salduta, ez dago batere txarto. Nahiko potente hasi gara. Nahiko ondo egia esan da. Vale, investigatuko dugu ere alienígenas.
13.000 kopia salduta. Brrr, 14.000 eta oraindik igotzen, madre mia. 15.000 helduko gala ritmo honetara. Vale. 15.000 kopia salduta ya. Sortuko dugu joko berria. Tema ciencia ficción, género acción, plataforma PC eta deituko dugu Asmatu. Asmatu zelan deituko dudan. Star Trek. Horrengokoa, goazazte. Eta horazten gara investigazioan, 15.000 eta 100 kopia saldu ditugu. Historia nik garrantzi bizkatxo bat hemen bai emango niokela. Bueno. Ostia, daramagu pilo bat azte hor. Listo, eta saldu ditugu 15.200. Ez dago bat ere txarto, Diseño nivel emango diogu kaina gehiago. Baina dialogoi ere, nik uste hor garrantzia duela. Historia ona izan behar da, bestela. Oso da txarto, sortzi eta sortzi. Hemen grafikoi garrantzia ematen dizkio. Soinua B. Eta diseño el mundo nik uste garrantzitsua dala. Ondo. Eta lortzen dugun beste baino gehiago. Vale. Especie dice que esto podría precipitar el fin de la jugada. Bueno, berdin dago. Amar. Mabi amaika, amairu amaika. Bug pare bat. Tutuko dugu pizkatxo bat, ea pizka bat guetzen duen. Bez? Vale, amaituko dugu hor, ustut bestean bezain berdin, da izbeitu. Diseñoan puntu bat gehiago lortu dugu, botako dugu jokoa. Eta zer esaten duen kritikak. Bueno. Ez dago txarto, 6 bat. 6 bat. 6. Uy, o sea, 2,8 medias. Bueno, ez dago txarto, general reporte. 2,9 medias. Ez dago txarto. Nahiko potente zigara y esan da mía beleo, mira, papapam. Juego, ciencia ficción es una combinación muy buena, diseño de nivel parece ser muy importante, gráfico parece ser muy importante, lógico. Vale. Eta investigatuko dugu. Tote juego personalizaren nik ez dugu ezin dugu. Ciudad. Mesedes, bai. Lo investigatuko dugu. ¿Qué es el sector? Según los rumores, la compañía japonesa Nivento, guiño guiño, codo codo, planea lanzar su propia consola. Ondo iruditzen zait. Crash Bandicoot. 6.000 kopia salduta ja da. Star Trekeko joko ondo doa. Eta hasiko gara beste joko berri. Hau da basikoki joko hau, jokoak egitea. Ciudad. Simulación. PC. Deituko da. Kaizo Paradox. Skylines. Kaizo Paradox. Venga. Azten gara investigazioan. Motor eta jugalitatea bai. Historia, bueno, historia ez dago iaia, beraz nik uste historia nahiko txomurriztu aldugula. Nahiko grafikoagoa dela, nire ustez, eta teknologia gehiago hor nabaritu behar da. Este guztia baino. Claro, orduan, hau guztia garrantzitsua, baina dialogoak, baina dialogoak ezain bat. Ok. Ordua, kaine moten, 3 bug atera dira, 4 bug. Sonido garrantzitsua, grafikoa garrantzitsua, diseño del mundo super garrantzitsu nire ustez ere. Ordua, kaine moten. 7.000, bueno, ez dago txarto. Bujak konpontzea. Datez Nesaren kopia, teoria. Amabia mar pizkat txartuago, baina bueno. Maituko dugu. Ez da txarto gauza.
Eta zer esaten duten kritikak. Zazpi, ez dago txarto, ondo hasi gara. Zazpi, ondo. Sortzi, wow. Zazpi, bueno, zazpi koma... Bueno, ez dago txarto notaz. No reporte de juego, zazpi koma gota bost. Ez dago txarto. Nahiko ondo salduko du. Hori, garrantzitsu da. Estoy impresionado por tu talento. Estoy en el departamento de contratación y podríamos usar habilidades como... Solo habilidades como las suyas. Si alguna vez... Vale, hau da kontratuak egiteko. Ulertzen dut. Gero aurrerago egin aldituzu kontratuak eta lakoak. Si hace simulación es una combinación muy buena. Motor parece ser importante para este tipo de juegos. Argi eta garbi. Investigación. Nuevo tema. Transporte. Bai. Hamar mila kopia ja. Eta oso horren tokian jarri gara. Ez dago batere txarto. Ongi, eta beste joango gara beste joko bat egiten. Epa. Transporte, simulación, PC, eta dituko da Transport Giant. Horixe bera. Siguiente. Comenzar desarrollo. Mairu mila kopia, hostia, ez da txarto, Eta misiones, ondo, holan, garrantzitsuago ikusten dut. Venga, ez da txarto gauza, lau bost eta lau. Okei, hau berdin mantenduko dut. Amos mila kopia saldu ditu, amos mila eta egun. Ea bestea, ea errekord berria esartzen dugun. Ea Cities Skylines errekord berria esartzen duen. Vamos, gutxi batik, gutxi batik ez du irabazi... bug zuzendu behar ditugu. Beste bug bat agertu da. Beste bug bat. Aguantatuko guaztetxo hau. Vale, venga. Bukatuko dugu. Jugabilidad eta betu jasi gara nivelak igotzen, ondo. Kalitatea gora doa, pizkanaka jago, la kritikara. 6, pero bueno. Zazpi, vale, ondo. 6, ondo. Zazpi, 6,5, ez dago txarto nota. General reporte de juego, 6,5. Radoan ondo salmentetan. 2000 lehenengo astean. Inteligencia artificial puede ser muy importante para este tipo de juegos. Robetan barba, justo tengo dugu investigar. Motor de juego personalizado, iniciar la investigación. Eta horrekin ja primeran. Zeren eta ja si algo denborarekin joanela izango gara motor grafiko propioak diseinatzen eta hori ondo etorriko zaigu. Amos mila eta eun, amos mila eta berreun. Ostia, errekorrak bat egin ditu, ama 6.000 ara helduko da. La madre de Dios. Sonido mono, vale. Queda un juego, elegir tema. Gobierno. Bai, jo presidente izango da simulazio bat. Gure PC maitagarrirako, eta izango da jo presidente deituko da. Venga, urrengokoa. Eta desarrollo. Venga, horra guaz, ama 6.000 batu, osea, errekorrak egin ditu, Transport Giant, ostia, jarri dut tei, baina. Hortz, ondo bai. Hau be, alda atal hori nik uste be, asko zere garrantzitsuago dela. Historia berez, hemen ez dago, jo presidente bideojokoan berez ez dago historia eta bar. Masa espimilla, posteun, ondo. Salmente onak izan ditu joko hori. Bai, guia joko negin ezten gara pizkat Next Gen, gure Next Gen, nigo garelako ni hor pare bat nivel, ja.
Mamia, osamagita maika, hor gaude bujak zuzentzen. Ondo. Vale. Vale, hori gustatzen zait. Hortxe bertan amaituko dugu. Vale. Opa. Ondo, rekord berri alde horretatik. Historia misiones dialogo ondo, betu dugu, primeran. Egingo dugu... Epa, txoin, heldu behar da kritika. Hori da, hau da nahi nuena. Amarra oso hurbil. Sortzi, ondo. Zazpi. Amarra oso hurbil, bederatzi, ostia. Ez da bat ere nota txarra, General reporte de juego, zazpiko meruruta magost. Ojito. Ostia, 6.000. Ostia, bada, 6.000 lehenengo astean, tu. Uff, que caña. Honeko aia portuko dituela rekorrak. Investigar. Tutoriales. Etorriko seguro tutorialena. Hau eta, ostia, hau dago errekor guztiak apurtzen, lagunok. Ostia, 400.000 jaia lortuko dugula. Eta behar badaguro azken joko egingo dugu eta listo, gaurko saioa hemen utziko dugu. Alienígenas. Izango da akzion. PC. Eta dituko dugu... Alien... Isolation, adibidez. Grafikoa, bai. Hemen be, historia pizkat garrantzitsua da, historia... ona izan behar du. Sartzen garato, ahortxe. Okei. Ongi, hor da ondo. Primeran, bost. Dialogok eta pizkat igoko diogu. Pizkat dialogo desenteak izan dezan. Eta etxe uste gogoeta marmila... Ia, saldo egin ditu. Ostia. Uste bat ere txarto. Dará lugar al mercado de juegos más especializados, vale. Conforme a los diseñadores, badaki guzti hori. Investigación público objetivo. Hori da jartxarena pegia, gure bizitzan pegiarena dana, uste dut. Zien mundo, grafiko, sonido, bai, dena garrantzitsua. Venga, cañemon. Hostia, hau va a romper todas las barreras, joko hau, be. Bug bat. Vale. Kontatuko dugu aste hau eta listo. Hortxe. Eta ia zer zaten duen kritika, claro. Zer duen kritika. Sei. Zazpi. Bost. Sei. Bueno. Ez dago txarto. Investigar. O sea, investigar es. Ingo diogu reporte de juego. 6 notas, ez dago txarto. Bostunda berrotamamos fan. Eta besterik gabe, hemendik joango gara usten gaurko saioa gordeko dut. Eta uste izan baduzu eta keizu izan baduzuen eta horren gara lagunok. Agur.